Tradizioa, historia, iragana eta oraina lotzen dituen aria da, eta etorkizunerako ehun sendo eta nortasun handikoa prestatzen du. Badaki nondik gatozen eta zein garen, baina guk erabakitzen dugu nora goazen. Gaur, Gero Axular dantza taldeak 20 urte bete ditu. Euskal tradizio belaunaldi ezberdinei erakutsi eta modu honetan euskal kultura eta historia kontatzen duen tapiz sendo eta eder bat ehunduz. Tradizioa altxor zaharren bitrinetatik atera eta plazaratu du, gure artean bizi-bizi mantenduz eta harrotasunez erakutsiz, guztion gozamenerako. Hogei urte geroago, zein da gure helburua? Hasierako helburu berdina. Helburua da historia bat kontatzea, musika zuzenekin, kalidadezko musikarekin, gure pausoak oinarritzaz hartuaz aurreraka joatea, arrosetitzea, jantziak dotore joatea, gu daukagun altxorra, gure kultura, gure jantzia, gure dantza, gure musika aurreraka eta geroz eta indar gehiagorekin eramatea, eta beti gure argitxorekin, gure helburua, gure kultura da, gure hizkuntza dan bezala dantzak eta jantziak. Laurogeita hamarreko hamarkadaren amaieran, euskal gizarteak une oso gogorra bizi zuen. Euskarazko komunikabideen itxierak ziurgabetasun eta borrokaldi garai bat markatu zuten. Euskal kultura eta identitatea mehatxupean zeuden, eta lan baldintza eta egoerak ez ziren hobeak. Ekaitz horren erdian, desesperazioaren euripean, kulturaren aterkia zabaldu eta ilusio eta ausardiaz hainbat pertsonek dantzaren aterpea aurkitu zuten. Beti berea, gurea. Guztiona izan den aterpea. Politikoki pixka bat momentu zailak ziren. Aurretik, Axular Lizeoak euskal dantza ematen zuen, baina urtero monitorea egiten zuena edo baldatzen joaten zen. Eta ikastolako arduradunak Jose Ramon eskola dantza taldera etorri zen, eskatua zaber nahi zutela gauza pixka bat indartu edo bultzatu eta barrez. Ni momentu horretan eskola dantza taldeko zuzendera nintzen. Eta hasi nintzen estraskolarrak ematen. Helburua zen urteko egoera desberdinak azaltzea horre zer diren inauteriak Euskal Herrian, zer ziren San Juaneko dantzak edo ritoak eta bi solstizioak eta bai. Eskola dantza taldea utzi berria genuen, hasi ginen, hitz egiten beste gurasoekin, eta gure egoera hau da, eta Juan Luis, eta zergatik ez dugu beste zerbait egiten, ez? Badakizu, sagardoa, ardoa, eta janaria, eta giro ona, eta hortikan. Gauzak ideiak ateratzen dira giro on batean. Eta momentu batean ikastolak erabaki zuen hori egiten zuena elkarte bat izan behar zuela. Orduan, gu bagenitun beste ideia batzuk hasieratik eta esan genuen, kontxo, igual momentua da proiektu berri bat aurrera ematea. Proiektua asko gustatu zitzaidan eta bai eskola eman nuen, eta hola sartu ginen. Neri gehien deitun, erakarrik nituena dantza talde honetara, da musika zuzenean behartzuela. Nere proiektuan sartzen zen musika zuzenekoa. Proiektu berria zanez, dena aldekoa zan. Ez zeon ezer aurretik kutsatuko zuen ezer. Bagenitun musikoak, bagenikan ideia, nola sortu gauzak, bagenitun dantzariak, eta infrastruktura aldetik, beste guztia nahiko esperientzia bagenun, eta nola montatu, nola jantziak egin, nola diseinatu, nola gauzak egin. Bagenitun elementu guztiak aurrera joateko. Batzuk esaten dute ura ezala hasiera bat, eta orain egiten dugun hau asko hobea dela, baina nik uste ura berezia izan duzala. Gauden,
balore batzuek azkenan zer nahi diozun gaztei eman, eta gero badaude beste balore batzuk, gure helburu batzuk zer nahi dugun, zer uste dugun egin behar dugula. Gure kultura hobetzeko, lantzeko, gure kultura aurrera eramateko. Ni jazten naizenean, jazten dut nire arbasoen jazten ziren soinekoa. Horrek egiten dau nahi harro sentitzea. Eta ikusten duzu kaletikan jendea jazten dela mozorro bat eta horre... ez zait bat ere gustatzen eta balore horiek transmititu nahi ditugu. Gazte horiek ikasten dute fandango eta ginaia eta kalean egin ezakere eta gozatzen dute horrekin. Baina hori bakarrik balin bazen agian, ez genitu nahi besti izango. Orduan, monta dezakegu ikuskizun batzuk eta jantzi dezakegu argiekin eta bar. Baina hori lerro batzuk pasatu gabe. Hada, jantzia, gure altxorra, gure jazkera modua. Hortik ez dugu pasako, mantenduko ditugu. Gure pausoak mantenduko ditugu. Nola kombinatu eta nola koreografia herri batzutan sartu? Bai, beste keinu batzuk sartu, eskua gehiago erabili eta bar ez ditula hainbeste erabiltzen? Bale, hori dena aztertu dezakegu eta egin dezakegu. Eta guk egiten duguna pixka bat lerro bat markatu, hau da, hemen, bai, etxean badaude taldeak eta oso ondo egiten dutenak dantza tradizionala mantendu eta landu, guk etxean alderantziz. Ikuskizun berriak egiten ditugu, pixka bat modernizatu egiten gera, baino bai, kanpora guazenean, atzerrira guazenean dantza tradizionala egiten dugu. Usten dugulako kriston altxorra bat dela. Ideia berdina da, hasierako proiektu berdina. Musika zuzenean, historia bat osoa hasieratik bukaera kontatu, lotua dagoen zerbait, kokatu leku batean, jantziak ondo zaindu, estetika, eszenografia asko zaindu, asko landu, baina gaur egun dantzari osatua ditugu. Lehenengo mailako dantzaria ditugu, den asko erresagoa da hori, baina baita eskatzen digu gehiago. Gaur egun 200 dantzari inguru egongo dira eta 150 bazkide edo egongo dira, oantxe bertan buruz. Familia giroko talde bat dela eta denen, bakoitzaren laguntza eta beti, jende asko ikusten dutela inguruan beti laguntzeko prest eta taldearen ezinbesteko zerbait dela, inguruan dagoen jende hori eta azkenean gauzak aurrera ateratzen diala. Nik ez dut horretu, baina ziurrenik gurasoek esan da probatu zazu euskal dantza eta gauza eta este. Hola hasi eta gero nik gogoratzen duten gauza bakarra da, momentu bat iritsi zela non gurasoek esan zidaten ez du dantza utzi nahi eta nik ez eta pentsatu ere. Hori izan zen nire reakzioa. Ni ja baserritar jantzia ez dut inola jartzen eta historikoki mendeetan egondan euskal jantzi ezberdinen ezagutza ere nik enekin onbestekoa zanik eta nire ustez hor gero gainera iten ditun tailerrak, txapelketak ere iten ditunak eta beste aportazio bat da askotan norberaren gure horretan lotxa dakagun horretan arro sentitzarena ditugun jantzietaz eta ondo jaztearena, ez? En la clase de mi hijo empezaron a decir algunos chicos que también se iban a meter en las actividades extraescolares de Euskal Dantza. Y bueno, pues él se metió en Euskal Dantza y un día se le ocurrió decirle a su profe, a Juan Luis, decirle, no, mi madre, no sé qué hablarían de música, y dice, mi madre tocaba el chistu, porque había visto en nuestra casa algún chistu. Pues si le dijo, ya le dijo, porque Juan Luis lo siguiente que hizo es llamarme, que tú tocas el chistu, ¿has tocado alguna vez el chistu? Pues nada, y entonces yo ya me metí en ese momento como músico en principio, pero claro, eran tiempos en los que no estaba casi nada montado y entonces ya la implicación de que se metió el hijo mayor, luego la pequeña y entonces ya nos fuimos metiendo toda la familia en toda esta idea. Las chavalas empezaron desde pequeñitas a bailar en Gero Axular y bueno, empezamos a involucrarnos un poquito, viendo espectáculos y ayudando, porque sí que somos laguntzailes.
Y bueno, pues nos picó un poquito porque a los dos somos muy bailarines y nos apuntamos. Había clases para el DUAC y nos apuntamos ya hace pues, un montón de años. 3 alabak dantzaileak ziren eta hasi ginen Ana eta Tabiok eta bueno, 5 dantza egiten. Y es una locura cuando estamos nos preparamos para las actuaciones porque claro, 4 mujeres con 4 moños, preparar el sapi, el no sé qué y tal, pues era bonito, era muy bonito, sí. Hasiera gauza gutxitxo egiten eta geroz eta gauza gehiago egiten. Saltxeoa gustatzen zaigu biei. Y ahora ya a bailar. Hasieran gaina umeak sartu ziana pixka bat hori, proiektua gustatzen zitzaigun, gero ni irakasle ere banaiz ikastolan eta ezagutzen nun barnetikan eta pixka bat hori bolondrez lanetan da ikusita zenbat lan dagon horratzean eta zenbat laguntza behar dan, ni hortan hasi nintzen, baina Alberto Zuzene bai animatu zen. Pues en todos los montajes que hay, pues hay un montón de cosas que hacer, con el vestuario, con el escenario. Pues durante el verano se hacen viajes y pues hace falta beguirales y allí también pues ya hemos hecho algunos viajes a Portugal, a Alemania, a Grecia y bueno, pues un poco de todo. Y Austria como danzaris, ya fuimos como con el grupo nuestro, vamos. Umekin holtzaratzen dezunean emanaldi bat edo hori, atzetik pentsa, izugarrizko lana dago hori prestatzen, baina gero egunean bertan ere laguntza asko behar da, jasten laguntzen edo beraiei alde batetik bestera zaintzen, zainketa hori egiten, urduritasun hori pixka bat xamurtzen, eta momentu oso bitxiak ematen dira beti holtza atzean gertatzen dian hortan, ez da? Horre iskutuan gelitzen diala, baina niretzako altxorroa dira. Euskal dantzak maitatzen, sustatzen, bultzatzen, ezagutzen, laguntzen duen proiektu emankor eta edarra. Beste asko bezala, semea hasi zenean dantzan, maite minuta etorri zen, aita, apunta ben barzarete, aita, etorri. Holaxe. Eta poliki, kontuatu zarenean, barruan zaude leporaino. Labur, baina zenba gauza. Orduan, askorako eman du, oso paroa izan da, baina azkar pasatzen da, bizitza bezala. Nik hemen ikasi nun josten, ikuskizun berrietarako jostunek eta egite dituzten jantzi gehienak, baina gauza sinpleak edo erresak laguntza eskatzen zen, eta orduan hemen elkartzen ginen larunbat eta igande atxalde askotan, neguan hotzarekin eta bakoitzak altzuen egitezun. Batzuk botoia lotu, josi, besteak gauza sinpleagoak, eta ni hasi nintzen botoiak josten bakarrikan nekiela, eta azkenean, josteko makina bat erosi nuen, eta hemen ikasi nuen josten. Ikastolan lantzen ditugun baloreak bat datoz, erabat, euskal dantzarekin. Euskal dantzan zer lantzen ditugun, guk lantzen ditugun balore horiekin batera, berdintasuna, adin nahasketa, euskal dantzan denek dantzatzen dute neska eta mutil, gela desberdinetako umeak, adin desberdinetako umeak, taldeak oso garrantzia handia dauka, taldea sortzen dutenean, eszenatoki batean beldur eszeniko hori gainditzeko eta lotxa horiek gainditzeko taldearen apoio hori oso importantea da, eta hori dana taldearen lana da eta taldeen jardutearen ondorio bat da. Tradizioa bizirik mantentzeko berritu eta garai berrietara egokitu behar da. Tradizioa errespetatu behar da, baina baita arna sartu eta bere garaian eta gizartean erantzuten jarraitu behar du. Parce que dans certaines régions, on peut avoir une tendance à penser que la tradition, la culture traditionnelle, c'est le passé. Et de se retrouver avec des gens qui sont un peu âgés, nostalgiques, et qui vont toujours imaginer les choses comment elles étaient, sans pouvoir imaginer que les choses, elles peuvent être et qu'elles seront. C'est très très important. On ne peut pas rester avec le passé, il faut être et se projeter aussi dans le futur. C'est le plaisir que j'ai à aller voir, c'est le plaisir de retrouver Juan Luis régulièrement. Je crois que
C'est vraiment quelqu'un qui a cette envie de faire avancer les choses. Pour moi, c'est extraordinaire. C'est un plaisir que de le retrouver. C'est un plaisir de voir des jeunes toujours aussi fiers et volontaires pour montrer la culture. Et ça, c'est très très intéressant. They're full of joy, energy, and they're fantastic. The first time we met is already some time ago, so we invited them now. They're here for the third time. But I remember the first contact, I think they applied to be participants of our festival. We didn't know who is coming, but we are extremely happy about that group, because really that group got our idea, the idea of bringing people together, meeting, making friends. That's the real purpose of the European Youth Week. I think what is really special about Gero is that you have so many young people, children and youngsters that learn these dances, and they are very skilled. So they learn the technique, and your steps are really difficult to manage. So you really make a very good dance education. So yeah, they're technically really good. That's one thing. The other thing, they're really full of joy, and they show it on stage. And this combination of fine steps and great radiation, it's a wonderful combination, and just keep it. Juan Luis vraiment a montré qu'il y avait des choses, on pouvait retracer l'histoire, mais le montrer de manière moderne, en montrant des spectacles, des vrais spectacles, en utilisant toutes les facettes de ce qu'offre aujourd'hui les techniques de spectacle, que ça soit la lumière, que ça soit les effets spéciaux, les sonorisations, et puis tout ça. Et ça contribue à inscrire vraiment le spectacle dans sa modernité. Jaio nintzenean, gurasoak eta lagunak dantza talde honetan murgildu zirenez, hemen hasi nintzen pixka bat nire lehenen pausoak ematen. Eta gero 5 urte nituela Juan Luisek eman zidan aukera argitxoren papera hartzeko, eta horrekin batera baletean ere hasi nintzen, nire dantzako lehenengo pausoak ikasten. Juan Luis nire dantza maisua izateaz gain, bere laguntzaile edo bere bigarren esku bezala izan naitekeela esango nuke. Pixkanaka urteak aurrera doaz, geroz eta salto handiagoa dago gazteekin, eta gazteen aurrekin harremana garbia da gazte batek errexago eramaten dula, eta lan horretan garazi lehenengo mailan dago. Guretzat taldearentzat eta niretzat kriston lagungarria da, eta ematen du beste freskotasun bat taldeari. Duela 3-4 urte guraso taldeko irakasle bezala hasi nintzen lanean, ofizialki. Eta gero ere, Juan Luisek arazoren bat izan baldin badu bidaietara juterakoan edo, nik hartu diot releboa, eta adibidez lehen urtean Txekiako bidaira jo nintzen zuzendari bezala, eta aurten Alemaniako bidaira ere zuzendari bezala joteko aukera izan dut. Garbia da, ez gara iristen taldea geroz eta handiagoa da, geroz eta bidai gehiago egiten ditugu, geroz eta gauz gehiago, eta denetara fisikoki ez gara iristen. Momentu honetan 200 bat dantzari ditugu, 5 urtetik hasita, 15 urte arte edo 14 urte arte, beraien adinekin, bakoitza bere adinarekin daude taldeak osatuta. Hortik aurrea taldeak handitu egiten dira, deitzen dugu ertainen taldea eta nagusien taldea. Nagusien taldea 16 urtetik gorakoak dira, horria zorrotzagoa da. Zergatik bereizten ditugu horrela, indarra eta ez delako berdina. Ez da berdina 7 urteko dantzari bat,
edo 10 urteko dantzari bat. Ez daka indar berdina, ez daka oreka berdina, ez daka eta bakoitzari bere adinarekin lan egin behar diren gauzak dira. Niri interesatzen zait dantzaria gustora egotea. Eta ez izatea teknikak bihurtzen didan gauza ezin aurrera joatea, oztopo bat ez izatea. Gehiago pausak egiten dugu, hortik aurrera bai teknika eta barra eta elastizidad eta flexibilitatea eta oreka askoz ere gehiago markatzen dira eta teknika askoz ere gehiago lantzen da. Oso desberdina dira entxeguak handienak, nagusienak, ertainenak edo txikienak. Euskal dantza fisikoki oso potentea da, oso fuertea da. Baletan adibidez, eta konparatuaz baletan goi mailako dantza bat dela, hor asko zen emantxoago dira mugimendu guztiak, hemen indar gehiago erabiltzen dugu. Pauso berdinak egiten ditugu indar gehiagorekin eta azkarragoak. Orduan azkartasun hori lantzen matxake handia da bai. Proiektu batek ezin du pertsona batzuen gan egon eta erreleboa pixkanaka iritsi behar da. Eta pixkanaka pausoari emateko garazirekin ari gara pentsatzen eta garazirekin ari gara pixka bat pauso hori ematen. Bai, nik gogoa dakat, azkenean txikitatik ikusi dudan zerbait izan da hau, gurasoen, lagunen proiektu bat, honek bultzatu nau dantza ikastera, dantzan ibiltzera, eta gogotsu nago honi ekiteko. Bidaietan egia esan, batzutan sentitzen duzu gehiago baloratzen dutela gure dantza, inkluso Euskal Herrian baino. Horrekin ez dut esan hemen baloratzen ez denikan, baina igual hemen ohituagoa gaude, baina kanpoan benetan txundituta gelitzen dira askotan, ikusi ez, ze dantza mota eta nola dantzatzen dan Euskal dantzako dantza. Axular Lizearentzat azkenian belaunaldi bertatik pasatako ume eta gazteientzat Euskal dantza, tradizio, kultura, beraiengan intzatako inpaktu horrek ere, eta giltzarri bezala argi dago guretzat tresna eta proiektu ezinbestekoa izan dugula bai. Asko deitzen dira atentzioa adibidez panderoak, eta egiten ditugun irrintziak eta bar. Adibidez aurtengo bidaian bukatuta gero emanaldiak festa tankerako bat egiten zen horlako tabernatxo batean, eta senarra eta bio geste ginen trikitia eta panderoarekin, eta batzen zitzaizkigun beste kulturatako musikariak, edo kontrabaxua jotzen, edo eskusoinua, eta beti gelditzen zidan harrituta panderoarekin. Y luego pues los viajes eran muy divertidos, pero también a la vez duros, porque viajábamos en un autobús en el que dormíamos de noche, pues no sé cuántos íbamos, 40 o no sé cuántas personas. Y claro, te estabas yendo a Budapest, no es que estabas yendo aquí a esto de la esquina, entonces, bueno, pues tenía su intríngulis, pero a la vez unía muchísimo. Taldea hazten joan da 25 urte hauetan. Hasieran, kolektibo txiki bat zena, familia handi bat bihurtu da. Voluntario askoren lan gogorrari eta dedikazioari esker. Nola hasi zinen dantzan? Ni hasi nintzen dantzan, zen nire anai-arrebak hasi ziren, eta ni txikitatik egon nintzen ikusten beraien aktuazioak eta asko gustatzen zitzaidan. Hasi nintzenean ilusio askorekin egon, eta... Zenbat urtekin? 5 urtekin. Bai. Eta orain dituzu? 14. Ni bai 5 urtekin hasi nintzen, baino 26 urte, eta geroztikan dantzan. Orain esateko esaldi batean horrela azkar ezakit. Zer dan gehien gustatzen ditena, baino niri gehien ematitena da dantzatzean gero emanalditan eta hori adrenalina, sentitzen duzuna. Niretzako horrateatzea estenatokira eta hor dantzatzea eta jendea ikuste aurrean hor jartzen zaizkit oraindik beti urduritasun puntu hori dago eta teatzenean. Lan asko ere egin behar da, ondo ateratzeko, koordinazioa ere. Askotan jendea pentsatzen du batzutan euskal dantza horrela ikusita
ez duela esfortzurik eskatzen, ez? Baina atzetikan eta gero esfortzu asko egin behar da, eta ensaioak daude, eta gaina ensaioak ez dira motzak, eta ikuskizunak nahi pila gustatzen zaizkit, hori bai, baina ikuskizunaz aparte horratzen lan asko dago, ez? Eta jantziak ere oso polita dira, ez? Badakazuela arropan bat edo jantziren bat olak gehien gustatzen zaizuna? Bai, niri asko gustatzen zait xereta jantzia, orain erabiltzen ari gerana. Oso polita da hori. Bai, eta erosoa ere, baina bero asko. Ze kolore da? Gorria, beltza eta txuria. Oiek oso polita dira gaina, eta dantzatzeko erosoak dira? Bai, eta segurtasuna ematit jantziak. Bai? Nik asko jantzi ditu ja, azkeneko 2 urtetan, baina nik gehiago beti, eta hau askotan diskutitu gurutzerekin, baina nik gehiago beste perspektiba batetik ikusten dut, ez zein dan erosoa dantzatzeko. Zen badaude batzuk igual dakatela hemengo kostura oso estua, eta geroan kaltsatzeko, baina nahi asko kostatzen bazait horrekin ja pila bat iratzen du. Baina badago bat dela dantzatzeko niretzako erosoena, dela jauntxorena. Era hola beltzak hemen ditugula gero galtzerdi txuri batzukin eta txalekoak hola superpolita diela. Hori dantzatzeko da pijama bat bezala, eta oso erosoa da. Nahi gaina gustatzen pila bat hori, jantzieta zaigala hitz egiten orain, denok egiten dugunean talde bat dantzatzen guztiak traje berdinarekin. Oso polita gelditzea kanpotikan. Baina batzutan ere polita ez, dantzatzea binaka, bi dantzari bakarrik edo bakarkako dantzetan, ez da? Bai, eta bikoteka ze dantzarirekin gustatzen zaizu hori. Galdera ona. Nik egia esan azkeneko 2 urteagoetan desberdinekin oso dantzatu dutela ez, baina adibidez xiratikan honintzarekin izan zen hor handikap handia. Ni iruditzen zait ere teknikoki eta diferentzia handia zegoela dantzatzeako garaian, eta izan zen pike moduko bat, saiatu behar nintzela harrapatzen honintza eta. Leirerekin eta adibidez, leirerekin nik uste dakatela askorekin dantzatzen gustora eta horrekin, baina leirerekin dakatela binkulo berezi bat edo. Zaizu zuri holako zore pasatzen igual beste dantzari batekin edo gustora sentitzen zehala? Bai, baina niri taldearekin gehiago gustatzen dantzatzea, bai. Baina bakoitzak gauza desberdin bat ematen dizu, ez? Dantzatzean, igual taldean erakusten duzu, denek batea indarra edo erakusten denek batea sinkronizazioa, ez? Eta bikoteka edo bada gehiago bien arteko, ez dakit, pikea edo bien arteko sinkronizazioa eta bien arteko irrifarra eta horrek beste gauza transmititzen du. Eta adibidez bakarrik danttzatzean, bai dela adrenalina eta ikustea badakazula estenatoki guztia zuretzako eta aldezula egin nahi dezuna, hori bai ere oso polita da, orduan bakoitzak gauza ezberdin bat ematen du. Hombre, bikote, nire izena entzun dut hemendikan. Zer sorpresa. Aspaldiko, zer zabete? Ondo, eta zu, jazegun ikusten? Aspaldiko, bai. Eixo. Eta igual zuk aldi guztu bete kontatu, nola sortu zen taldea, ez? 20 urte dara mazkizula hemen? Bai, ja, 20 urte dira eta memoriak ez baldin badi faiatzen asko. Bai, 2004an sortu zen, eta egia da hasieran neska batzu ginala hor dantzan eta talde bat sortu nahi zala, eta bueno, pixka bat etxean ere bai Joanes eta gurutzek esan da, saiatu ginen jende animatzen eta aldetxo bat sortzen genuen. Eta klasekiak ziren neska eta mutilak animatu genituen, eta 16 pertsonako dantza talde bat sortu zen. Zenbat mutil zian hor? Esango nuke 8 neska eta 8 mutil ginara. Baina gero ere bazegon nire anai aritz txikiagoa zana, eta taldekide batzuen anaiarrebak ere bai. Eta enuke jakingo esaten zehazki 16, 18 edo eginan. Ni hor txiki-txikian nintzen, niko gatzen nahi zuek hasi zinetenean, zuen ni baino 3 urte gehiago dituzue, eta ni hor hasi izan lehenengo emanaldia egiten gaina zuekin sasien artean, zo naiz. Sasi artean nien bazinan zu? Dantza bat bakarrik egiten nuen, hola, txikiekin, txiki-txikiekin. Baina bai, horri izan zen lehenengo ilusioa, urduritasuna edo gaina batzen ez behin joan nintzela zuek ikustea egiara. Egian egin zenuten emanaldi bat, eta hori izan zen lehenengoa ezagutu nuna dantza taldea. Eta ze pasa, hor gaina mutil pila bat zeuden zuen adinean, nik batzen naiz. Gaur egun pixkat desberdinagoa da. Bai, egia da hasieran saiatu ginela hori, konbentzitzen genuen jende guztia eta 8 ginela, baina gero egia da gu ere handitzen joan ginen enean, gero ez da mutil gutxigo zedura, eta horrein ezakit nila
utzita daukat, baina... Gure dantza taldean bintzen nagusiena, mutila gutxi batzuk izango da, ez dakit, igual 4-5 pertsona esango nuke, ez? O igual gaizki esatet, baina... Bueno, ere egia da horren sartu diela gazteagoak, batxier DBH-koak, orduan hor ja pixka deskontrolatiten ez. Nire kasuan parekatuak daude, gea 4 neska eta 4 mutil. Noiz utzi zen, zuk adibidez? Ba, nire azkeneko aktuazioa, ala Tutalgako aktuazio izan zen. Bai. Egia esan portuan egin zuten estenatoki hori Urgainan eta oso polita izan zen. Zueiz, non gustatu zaizu dantzatea gehien? Zu badakazu baten balire, asko gustatu zaizuna, emanaldiren bat edo... Victoria Eugenia asko gustatzen zait, ze Donostin da... Etxean da, ez? Bai. Eta familia ere joan daiteke ikustea, amona, aitonak, eta ondo pasatzegu. Gaina antzokia oso polita da, antzoki hori... Eta ondia, eta... Jo, goatzezea Txetxenian dantzatu genuenean? Bai. Foko txuri-txuria, guri erdi-erdian. Haze esperientzia, bai. Lehenbizi horre itxoiten hango ezak zertzan, presidentea edo zertzan hori. Bai, atzeratu gintzala pixkatez, bere iristeko. Berotu genuenan banbalina artean eta ordu bete, ordu terdi beranduago etorri izan presidentea eta bere iritsi arte ezin izan du ginen hasi dantzatzen. Eta ordurako oztuta eta... Bai, eta gaina hor kristo nivela zegoen, horkoa profesionalak zian. Bai, gehiena profesionalak zian. Azkenean ze lortu genuen bertan baldakizu. Sarine bat lortu genunan, ez? Bai, baina zein zan? Nola zan, kultura ministerioaren ez dakize saria edo horrelako zeo zer, ez da? Bai. Nik gelditzen ez gehiago esperientziakin, sariakin baino gehiago esperientziana, ez? Bueno, eta Txetxeniaz gain beste bide asko egin ditugu. Zuk ere bai egin dituzu, ala? Bai, Txekian eta Alemanian, eta esperientzia oso polita da, ze ere bidaiaz aparte ere juten ginen atrazio parke batzutara, eta oso ondo pasatzen genuen. Eta ere bidaian bertan aktuazioak asko egiten ditugu, kanpoko jendea ere ezagutu dugu. Beste taldekin eta animazioak eta egiten, eta beste dantzak ikasten, eta... Bai, azkenean kulturarekin zer ikusia duten beste aktibitate batzuk ere bai, ez? Agian hemen egiten dugu ikuskizun berezia, baina kanpoan bai egiten dugula tradizionalago eta gero ere bidaiak autobusean, ere literetan, lo egin, hori ere esperientzia oso ona da. Bai, guk askotan komentatzen genuen, berriro bidai bat autobusean egingo genukela. Gero badauzka bere alde txarra asko, baina esperientzia hori bezalakorik ez dakit dauden asko. 20 urte eraman dituzula dantza taldean, asko bideatuko zenun, ez? Egia esango nuke Europa mendebaldetik hasi Portugaletik eta ekialdera Polonia arte herrialde gehienak, bai Eskozia ere bai, autobusean joan ginala, eta Italia, Alemania, herrialde gehienak. Zu ere gehienetan horren gontzera, eta gainez azkeneko urtean premio bat eraman duzu, ez? Bidai luze baten sari bat. Bueno, bai, Txinan egon ginen, ez? Aurreko urtean. Bai, hori izan zen ikuste beste bidai guztiekin konparatuta oso desberdina dana. Kultura oso desberdina dalako eta izan zen kriston bidaia dan emate zigutela egina eta lekuetetik bestea mugituen plan bips eta beste batea eta bai izan zen hori. Baina nik igual esango nuke niretzako bidaiaiko festival potentenetakoa Belgikako izan zena. Hango emanaldia eta nik hori itzapen hori dakat. Bizio bada, hori, udaeran bidaiatzean eta hori. Gainez da bidaiatu eta lagunekin bidaiatu, ez da lanean zoazela edo gustatzen zaizun gauza bat egitera, ondo eramaten zean jendearekin eta azkenean da disfrutatzeko momentu bat. Bai, guztiz desberdina da, ez? Bidaiatzea gurasoekin edo bidaiatzea lagunekin edo, bakoitza guztiak ondo, baina desberdina dira, ez? Baina bidaiatzea dantza taldearekin eta leku gauza bat ez izuna, nik ezakit bizitza gauza desberdinak ongo dira, baina ezakit zerrekin adezun konparatu da esperientzia bat guztiz desberdina.
Nik ja dantza taldearekin utzita daukat, baina herriko festa guztietan nago saltoka dantzatzen. Hori berena da, ez? Herriko plazetan eta tope. Egia da aurrengo egunean agujetaren bat edo beste egoten dela, baina ez dugu sekula dantzatzeari utziko. Historian zehar, dantza, tradizioaren, alaitasunaren eta pertsonen arteko loturaren isla izan da. Hala ere, duela 50 urte, Euskal Herriko dantza tradizionalean emakumeen parte hartzea oso txikia zen gizonenarekin alderatuta. 20. mendearen amaieran hasi ziren emakumeak dantzan paper esanguratsuagoa betetzen. Gizonen nagusitasuna hautsiz eta dantza generotik haratago zegoen diziplina bilakatuz. Testuinguru horretan sortu zen Gero Axular. Bere ekitateagatik nabarmendu zen taldea. Dantzarien erdia gizonezkoa zen, beste erdia emakumezkoa. Denboraren poderioz, emakumeen presentziak gora egiten jarraitu zuen, eta gizonezkoenak berriz behera egin zuen. Azken hauek, dantzari talde osoaren 18% baino ez izateraino. Aitxu, esan digue parte hartzeko dantza taldea musikari bezalata. Ama, atxak trikitisa jotzeu, baino, zuk, panderoa jotzen makarrikan Alemaniaino, eta ez, soinu ere jotzen dut. Soinua jotzen dezula, baiz ez dizuk sekula ikusi, eta hola ginen, da lehenengo bidaia Alemanian gendun, Gutxenhausen olakon baten nik hizkuntzetan ez daukat oso trebezia hundik, baino area jo ginen, eta aurten, berriro ere bigarren aldiz bertara juteko aukera izan dugu. Bai senarrak eta nik eta alabak ere. Guain gaur egun 10 bat musiko izango gera eta denek dute ideiak emateko aukera. Ideia onena aukeratzen dugu eta horren arabera erabakiten dugu guztion artean nola egin. Nik bai daukatela azkeneko ardura edo esateko horrela egin daitekeen bai ala ez. Baina nik uste ez dela itxia egon behar eta laguntza eskatzen den noski. Musika talde honetan, instrumento desberdinak daudenez, erabakitzen dugu zein izan daiteken, kasu honetan musikoa zizketan ari naiz, tonalitaterik egokiena ahalik eta instrumento gehienak parte hartzeko. Lana handia egiten dugu hortan eta horren arabera normalean ni izaten naiz partitura osatzen duena. Aukera izan dut bai tradiziozko musika eta baita garaikidea egiteko ere. Talde honetan hasi horretikan beti tradiziozko musikak landu izan ditut, beste dantza talde batean. Eta hemen aukera izan dut gauza berritzaileak egiteko. Eta egia esan biak ditut gustoko, baina honetzako gauza garaikideak egitea beste erronka bat da, beste aukera batzuk ematen ditu, erronka berriak. Guk ikuskizun bat sortu dugunetik hurrengo ikuskizunarako bitarte horretan, ia esango genuke ikuskizun bat joten ari gehala, bestea prestatzen ari gerala. Ordu asko daude. Zailena sortze prozesua, dena adostuta eta benetan ondo hastea. Politena, behin aurreneko aktuazioa egin eta gero, satisfazio hori ondo ateratzen denean. Ni gustukoen gauza daukatena da diseinatzea, pentsatzea eta gero ja da gozada bat ikustea eszenatokian ni pentsatutako gauzak nola ateratzen dira eta hori da gozada bat. Gustukoena dudana da beraien ametsak errealitatera eraman. Zeren, beraiek pesatzen dituzte koreografiak, diseinoak eta hori dena nola egin, eta orduan ni joa dendetatik, batzutan kanpora ere ateatzen naiz, bidaiatzen naiz, Madridera, Parisera edo oihalak bilatzen, eta hori guztiak kudeatzen produkzioa batez ere, eta asko disfrutatzen dut horrekin. Netzako importantena da ze mendean dago planteatuta. 16. mendean, guain dela 2 mende, ez dakit. Gero ni saiatzen naiz bilatzen historian ze gauza gertatu zitzaian, nola zian ohitura jasteko, eta horren arabera saiatzen naiz bozeto batzuk egiten. Inspirazioa gehienetan kuadrotan, historiako liburutan, eta gero irakurtzen artikuluak edo gauzak
referentes a ese momento histórico. Berak diseinuak prestatzen ditu, hitz egiten dugu, oihalak bilatzen ditugu, muestra batzuk ekartzen ditut, eta bien artean erabakitzen dugu aber ze oihala da egokiena. Lehen esan duen bezala, pisua begiratzen dugu batez ere gonentzat, mutilen galtzentzat ere elastizidadea ere begiratzen dugu. Gero patronista bat bilatu behar dugu, froga bat egiten dugu patronistarekin, bilatu behar da tailer bat hori guztia josteko, zeren guk josten ditugu gauz txikiak eta eskuz egin behar direnak. Bai, maskarak, txano bereziak, adibidez, ikuskizunen behin Juan Luis esan zuen, behartzula ontza bat. Ontza bat? Ni egin nun bozeto bat, gero gurutze bilatu zuen lumak eta hoi dena, eta gero nik egin nun maskara. Margotuta, bueno... Eskuz egindako gauzak, tailer batera eraman ezin dituzunak, bai, guk egiten dugu. Guk egiten ditugu. Bai. Doktore janztea da mantendu norma txiki batzuk, adibidez. Neskantzako gona izan behar du bueloan 2 aldiz emakumearen altura. Normalian jaztezian jazten 15 urtekin eta gutxi gora bera 1,5 metro bikoiztu. Gona izan behar du 3,5 metro gutxinian bueloan. Jendia ez da konturatzen, baina hori nabaritzen da izugarria. Eta gero goitikan, blusa bat ondo eman da. Eze eman belarritakoak nide aro, muy pomposos, zian, zentzilluak. Zeukana, zentzilluak. Pixkat kontuin, zezian, jasteko modua, baina aintzinekoa. Lehengo mendea, zeo zer horrela. Eta mutilentzako errexena espartzinak ematia. Eta hoi, jo creo que jende guztia aldu erosi. Merkea dia kontuin detalle horiek. Txapela ondo eraman, hoi da dotore jaztia. Nik uste dut dotore jaztea dala arro sentitzea. Jazten dezu arrotasunez. Niretzako hori da garrantzitsuena. Igual ekonomikoki ezin dezu, esfortzua egin, edo, ez dakizu, baino detaileak zaintzen baldituzu. Eta detaile txiki batzukin, horrekin arro sentitu behar zera. Eta niretzat hori da klabea. Ez dela mozorrotzen, baizik eta jazten naiz, nire arbasoak jazten ziren bezala. Da, guk ditugun jantziak asko dira baserritarrak, baserrian erabiltzen zituzten jantziak dira. Baino 19. mendean, 18. mendean ez ziren bakarrik baserritarrak existitzen. Orduan, batzutan guk egin izan ditugun jantziak dira beste batzuena. Gure ikuskizunetan, bate izan dira espartin egileak, jauntxoak, aberatsak, alkateak, arotzak edo, denetarik, eta horien artean ere baserritarrak daude. Hasi ginenean, rekurso gutxi genitun, zerotik hasten ginen. Hor hasi ginen laguntza eskatzen familiei, talde polita ginen, guraso ezakit zenbat ginen, zenbat famili, 10-12 famili edo, eta denok oso ondo eramaten genuen, helburu berdina genuen, eta kolaborazioa izugarria zen. Horrela izan da, iritsi zen momentu bat, gauza asko egin behar zidela eta laguntza behar genuela. Pituk ezin zuen dana egin, eta orduan, hasi ginen tailerrak egiten ikastolan, josteko tailerrak. Maiak, batek esatezun nik dakat kanpineko mai bat ekarri, kanpineko mai hori. Beste bat etortzen zen plantzatzeko tablarekin autobusean, berak bakarrik, behiran nik ez dakat ezerrez, baina daukat plantza tabla bat, etorri horrekin. Eta autobusean etortzen zen, eta elkartzen ginen ikastolan, larun bat edo eta igande edo, denetan, josteko. 20 urte hauetan mugarri izan diren 11 ikuskizun egin dira. Bakoitza istorio honen parte izan diren guztien konpromiso eta pasioaren testigantza.
Ikuskizun bat asmatzerakoan edo egiteko orduan, beti oinarri hartzen dugu Euskal Herrian gertaera bat, Euskal Herrian pasatutako gertaera bat. Izan daiteke Gernikako bombardaketa edo Donostiko zuteak edo iparraldean gertatutako gertaera bat. Historikoki kokatzen dugu leku horretan. Eta hori, hasten gera pixka bat lehenengo historia ze gertatu zen, gero kokatzen dugu lekua eta urtea, eta gero ja bai horren barruan baita ere ez dugu kontatzen bakarrik historio hori, baizik eta asmatzen dugu beste historio bat horren barruan. Zerbait bikote bat maite mindu zirela edo gertaera bat. Bai kokatzen dugula denbora horretan zerbait gertatu baldin bazen edo nun kokatu zen. Ez bakarrik denbora, baizik eta lurralde horretan, hau da, iparraldekoa baldin bada edo lapurdikoa baldin bada historioa edo bizkaikoa kokatzen dugu. Zerbait baldin badugu hor gertatutakoa. Saiatzen gera koreografiak edo dantzak herrialde horietakoak izaten, no behintzat herrialdeko horietako pausoak sartzen. Behin pausoa dakizkigunean eta nire buruan zer barruan badakit ze koreografiak erabiliko dugun historia hori kontatzeko, ritmo horiek markatuko duten pauso horiek hobe egiteko, eta orduan ja hasten da bigarren prozesua. Historiaren arabera musikak aukeratzen ditugu. Momentu bakoitzean badago ze dantzatu nahi dugun badakigu, eta horren harira musikak aukeratzen ditugu. Hasieratik bukaera arte, 2 urte. Eta justu estrenatzen den orduan, hasten gara ja hurrengoa montatzen. Oso desberdina da antzoki batean edo kale batean egitea. Ikusleak ikusteko sentimendu edo sentitzeko asko errazagoa da antzoki batean. Zure sentimendu guztiak daudelako ikusita ze gertatzen den eszenatokian. Eta ez dakazu beste intoxikaziorik, ondoan dakazun taberna bat, edo ez dakiz errun errazagoa da, eramatea beraien bihotzean sartzea antzoki batean. Guk edo gure gazteak gustorago sentitzen dira argiak edo antzoki batek ematen dizun teknikak erabiltzean. Normalean kalean oso zaila da, askoz ere garestiagoa da. Nik plazaratu behar dut dantza tradizionalen pausoekin edo beste pauso batzukin, baina pausoak ez dira bakarrik egiten dutenak ikusleak ikus dezaten ze gertatu zen. Baita ere erabiltzen ditugu eskuak edo sentimentuak, zer adierazi nahi dugun. Eta hortarako nire sentimentuak plazaratzen ditut eta dantzari esaten ditut nola egin behar duten, nik nire ikuspegitik nola hori dena nola bizi izan zen. Nola sentitzen ziren emakumeak erretzen zituztenean sorgin bezala tratatzen zituztelako, edo bikote bat gure euskalduna joaten zirenean Terranobara arrantza egitea, nola gelditzen ziren emakumeak, nola adierazi, nola sentitu hori pausoekin, koreografo batek ematen ditu, pautak dira, eta koreografo kasu honetan koreografoa berdina da, gauz guztietan, eta garbi dago nire sentimentuak pauso guzti horietan edo ikuskizun guzti horietan azaltzen dira.
Gero Axular dantza taldearen giltzarri nagusia komunitatea da. Kultura, tradizio eta folkloretik haratago doan oinarrizko sentimendu bat da. Proiektu guztiak elkarlanean garatzen dira, eta parte hartzen duten guztiek ahotsa dute etorkizuneko Gero Axular eraikitzen laguntzeko. Horregatik, aurrera begira doan taldea da, baina beti ere bere ingurukoak alde batera utzi gabe. Konpromezua kulturala izateaz gain, giza konpromezua ere bada, pertsona erdigunean jarriz eta beti lagun urkoaren alde jarriko dena. Azken finean, solidarioa da. Hitzak nahasi egiten dira, zentzurik ez duten soinuetan desegiten. Baina zure begietan ikusten zaitut, arreta zentzuten, eta isiltasunean esaten duzun guztia ulertzen saiatzen naiz. Zuk guztiarekin ezin baduzu ere, maleta partekatzen dugun bizilagunak gara. Mi relación con Gero Axular fue al principio como padre de participantes, de dancharis en la asociación, tanto con mi hija mayor como con Nora, la que está afectada de síndrome de Dravet, ¿no? Una de las cosas más interesantes que descubrimos las dos entidades era el valor que tiene el esfuerzo de Nora, ¿no? Por intentar bailar a un ritmo diferente de los demás en una persona que tiene dificultades motoras y que tiene dificultades intelectuales, ¿no? Y que ese esfuerzo de alguna forma debía ser transmitido al resto de miembros de Gero Axular y al resto de la sociedad, ¿no? Y también descubrimos la capacidad que tiene Nora de transmitir sonrisa, alegría y disfrutar de la vida, ¿no? Algo muy importante, ¿no? Y a partir de ahí es cuando se estrecharon mucho la relación entre las dos entidades, viendo la posibilidad de transmitir todos esos valores al resto de la sociedad. Para mí Dravetxari es un proyecto que ya ha demostrado en estos años tener un gran impacto social, ¿no? Dravetxari al final es una representación de una persona con dificultad que quiere ser incluido y dejarse incluir en la sociedad y en aspectos tan interesantes y de transmisores de valores como puede ser las actuaciones y las actividades de Gero Axular. Por lo tanto, Dravetxari es una oportunidad para nosotros para concienciar la enfermedad rara y dárselo a conocer a la sociedad, y también es un valor para Gero Axular, ¿no? El valor de la cultura, del esfuerzo y de la concienciación. La transmisión del baile y de las danzas es una transmisión que no necesita casi palabras, ¿no? Para descubrir, ¿no? Y es un buen vehículo para transmitir todo lo que estábamos hablando, ¿no? De ese esfuerzo, de esa alegría, de esa plasticidad, ¿no? Y lo que más me ha llamado la atención es que personas de diferentes culturas, de diferentes países, a través de los vídeos y a través de las actuaciones, han podido sentir eso, ¿no? Lo que es una danchari con dificultades, pero que sigue intentando vivir y en este caso intentando bailar. Gero Axular dantza taldeak 20 urte bete ditu. Eta hori 240 hilabete edo 7.300 egun dira, zenbakietan erraza dirudiena. Baina nola batu daitezke horren beste esperientzia, lagun, urduritasun eta arrakastaren momentuak. Bizitakoak 11 dira, kontaezinak, taldea jende asko osatzen duelako. Dantzariak, musikariak, zuzendariak, jostunak, laguntzaileak, eta bakoitzak 1000 oroitzapen goxo eta eder ditu taldearekin. Batzuek dantzan aritu dira, beste batzuek sormenaren hegoak zabaldu dituzte, eta beste askok musika alaia joatz lagundu dute. Horrela, denboran zehar tradizioa gaurkotzen joan dira, eta gaurkoa tradizio bilakatu dute. Azken finean, denbora josiz, euskal kulturaren 100 koloretsu eta berritua sortu dugu, eta horrek guztiak elkarrekin bizitako esperientzien aberastasuna islatzen du. Talde honek beraz, ez ditu soilik urteak pilatu, baizik eta oroitzapen, lagunak eta gure kulturan parte diren ikuskizun eta momentu ahaztezinak.